Hezkuntza kooperatiboa garrantzitsua da lehenengo bazkidearentzako, bere formazio personal eta profesionalen parte ere badalako. Eta gero kooperatibarentzako. Hezkuntza kooperatibo estrategia batek baldintzak sortzen dituelako bizipen kooperatibo aberatsagoa garatzeko kooperatiban, dinamika sozietarioa, organen funtzionamendua, konsejilloak, hautaketa prozesuak eta abar, kalidade hobez garatzeko baldintzak sortzen ditu, eta azken finean horrek gobernantza hobe bat garatzeko aukera ematen du. Hezkuntza estrategia honen garapenean lankiren ekarpena ezinbesteko izan da. Bai material eta ideia berrien sorkuntzan, ikerketaren transferentzian, arrasteko kooperatibagintza esperientziaren inguruko begiradan lanketan, erronka berriei erantzuteko proposamenetan eta bar, hasieratik lankidetzan jardun dugu eta baita guzti horren implementazioan, ezta? Horregatik esan dezaket, hau badala interkooperazio ariketa on bat. Niretako adituen ekarpen importante bada, kooperatibetara joaten izenean eta organotan ikusten ditudanean aditutik pasatutako jendea, nola adituari esker zabalduta, sakondutako begirada eta hausnarketa kooperatibo hori praktikara eramaten den gaur egun gure kooperatibetako organo eta erabaki mailetan, ezta? Eta hori igartzen da, zute ekarpen importantea dela hori lortu izana. Bestetik, badago beste ekarpen mota bat, praktikoago dana eta da, kurso bukaeran edo aditu bukaeran egiten diren proiektu horien ekarpen eta emaitzak, ezta? Askotarikoak, ezberdinak, baina gaur egun hainbat kooperatibetan hobekuntza asko garatu da, hain zuzen be, proiektu horri buruz. Azkenik esango nuke badagoela beste ekarpen berezi bat egiten diona adituak kooperatibagintzari oro har, eta da, ematen duela eta sortzen duela espazio bat, hausnarketarako espazio bat, debaterako espazio bat, laborategi ere izan daitekeena, eta ematen diguna aukera gaur egungo edo momentuko taupada kooperatiboen edo kezka kooperatiboen berri jasotzeko. Uste dut hori ere interesantea dela.